Goizeko 10:29 eta, bueno, aurkezpenean esan bezala, sustatuko lagunak prest ditugu. Teknologia eta euskara uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen eta horietako batzuk aukeratu eta hementxe kontatzen dizkigu Luistxok eta kontatzen ditugu irrati bidez eta Twitch bidez. Egunon, Luistxo, Egunon, zer moduz? bueno, ondo, eh, hementxe, Ondo. albistea komentatzeko. Hori da. Bueno, eta gaurkoan ez dakit zer nolako lotura eta zergatik kontatuko dugun albiste hau, baina Louvren emandako lapurreta, Bueno, horixe izango da lehenengo albistea. horretaz idaztea okurritu zitzaidan, kasu honetan nik neuk idatzi nuen artikulu bat Bai. sinatuta, eta, bueno, pues, baliabide interesgarri batzuk eta badaude, irudiak ikusiko ditugu, eta Vale, ados. deskribatuko dugu irratirako, Aha. partekatuko dugu, bueno, joan den igandean izan zen lapurreta hau, Bai. eta bueno, pues, no, hola, halako Areto Galeri Apolon izeneko galeria baten Gabonetan hor nintzen, hortik pasatu nintzen, jende Ah, mordo, begira. ez nuen ezer eraman, jende mordo Bazter. bat zebilen, eta, bueno, bas, horra sartu ziren lapurrak, hemen ikusten dugu, Louvre sekulako eraikina da, ondoko beste Mhm. eraikin batzuekin, Bai. erdian piramide modernoa dauka, baina gainerakoan, ba, pisa, 18. Mendeko palazzo Eraikinen, bai. jauregi bada nagusiki. Mhm. Vale. Hurbildu, BBC-ren infografia bat, Bai. oso interesgarria ari gara erakusten, nun dagoen piramidea Mona Lisa, delako galeria hau Sena ibaira ematen du, balkoi baten Mhm. bidez, eta horraxe hurbildu ziran zer batekin orain ikusten ari garen eskilara teleskopikoa esaten den Bai. halako batekin, karga kamioitxo bat, furgoneta bat, Mhm. igo, barrura sartu, eta rotaflex Bitrinetan zegoen, bai. batzuekin hartu, jentea usatu pixkat, ez zuten zioten inori minik eman, eta zeindariak ere egin zutena da jentea atera, bertatik, alarmak Bai. eta zuten, eta gero, piezak lapurtu zituzten, ez? Eta Mhm. ikusiko ditugu, Wikipedian ja badago artikulutxo bat euskaraz, eta Vale. Eugenia de Montijoren koroa, hau bidean erori egin zitzaien. Bai, bai, bai. Bai, halako lapurrek lapurketak edo ematen direnean oso, metodikok eta asko zaintzen dute hartzen duten, objektu Ba, ez horiek eta dakit, ez dakit. ba baino hau Nik uste dut arrakasta bat izan dela, Pieza bat bidean galduta ere, geratu dianakin, adibidez, bai, bai, bai. lepoko bat ikusten ari gara orain, Bai, bai. esmeralda berdeak, Esmeraldekin. Bai. edo turkesak dira gehiago, igual esango nuke, emperatriz batenak hau ere, Napoleonen bigarren emaztearena. Eugenia de Montijo espainola zan Napoleon hirugarrena zela, Mhm. hau lehenagokoa da, belarritako batzuk ere. Bai, hemen ikusi ditut bat edo bi, ez dakiz batera eman dituzten. Bueno, Eh, Jatziko zenuke? Anaitze holakorik. bueno, oparitu Bueno, ezkero. hauek ere opari jasotzen zituzten, Ez dakit herriak pagatzen zituen, eta opari jasotzen zituzten erregina hauek. Beste erregina batzuk ere bat zeuden hor, Maria Amelia eta Hortensia Vale. izeneko batzuk, eta honetan zafiroak dira, diadema bat Mhm. zafirokoak, zafiroak daude dozena bat, baina diamanteak ikusten ari gara Bai. bakoitzean, pieza hauetako bakoitza dago dozenaka, eta kasu batzuetan Ehundaka. Bai, bai, bai. ehundaka diamantez osatuta. Multzo honetako beste bat, parur izeneko termino bat dago, Mhm. bitxigintzan, hau da, Vale. multzo oso bat egiten denean, estilo eta harri sorta jakin batekin, eta Mhm. Amelia erreginaren kasu honetan, zafiroekin beste lepoko bat, oso diskretoa eramateko, Bai. belarritakoak ere jokoa eginez, eta, bueno, perlak ere bai, baina Perlakekin. Mhm. diamanteekin, Bai, bai, bai. ehun perla ez da aski.
emperatriz baten buruarentzako, eta Mhm. beste 200 diamante behar ditugu. Diamante behar dira. Bai, bai, bai. Beharrezko. Laguntzeko, eta hau, Fiesta hau da, baita, bai. paparreko lore korapilua, horrela Bai. euskaratu dugu, eta hau bere paparrean jarri ezkero, nik ez dakit, dena paparrera begira eratuko gara. Eh? Bai, bai. Baina, bueno, honen diseinua disparate bat iruditzen zait, eta zenbat diamante daukan, hasi kontatzen. Eh, Izugarria. eta hau ez zuten eraman. Erakusleio berean zegoen Regent izeneko Bai. diamante, hau diamante bat, ez dakit ze tamaina edukiko du, baina Nahiko handia, bai. harriko eskor bat izango da, eta kontua da, pieza hau ez dutela eraman, nahita, edo ahaztu zaie, edo nahita, baina besteak, aurrekoa ikusten badugu, claro, honek ez zain, beste diamante, banaka saldu daitezkela. Hori da, bai. Hori izan daiteke. Eta diamante haundi bat saltzea, komplikatuxeago izango da, edo? Bai, nik uste dut. Ni saiatu Mm. naizenean ez dut lortu saltzailerik. Claro. Eroslerik, holako. Hobe txikiagoak izan lezio. Bueno, bueno, kontua da honekin nik Bai, albistetxo bat idatzi duzu. albistetxo bat idatzi dut, eta erakutsiko dizuet beste objektu bat. Bai. Bueno, nire teoria da, museoetan lapurretak beste norabidean gertatzen diala. Ez, Vale. ez museotik kanpora, baizik Baizik eta kanpotik. kanpoan dagoen zerbait lapurtu eta museora. Bueno, horrela Vale. osatuta dago museoaren gehiena. Bai, Eta bai, bai. British Museum Londreskoa badakigu horrela dela Bai, bai, bai. arpilaketa eta lapurreta kolonial global baten emaitza, ezta? Bai. Baina Euskal Herrian ere pues, gertatu dira halako Mhm. pieza pare bat erakutsiko Vale. Mhm. dizkizuet. Beste partekatze bat egingo dut. Kasu honetan Wikipediara, Mhm. artikuluan loturaketa daude, Vale. objektu hauetara, eta hau da San Nikasio eta San Sebastianen erretaula, Vale. ikusi dezagun, Mhm. batez ere nabarmentzen da San Nikasioren Bai. aurpegia, apezpiku santu bat, nonbait burua moztu zioten, baina jarraitu zuen Mhm. predikatzen edo, eta Hori ikusten da. ari gara nola eskuetan uzten dion. Bere Eta hau da, burua, bai. bai, 15. mende hasierako erretaula, orain parte bat ikusten ari gara, Mhm. egon zena, 20. mende hasiera arte, edo Lizarrako eliza batean. Bai. Eta handik atera zuen haren ustezko jabeak, Vale. Abintzanoko markesak. Kapera bat zan, Erdi Aroko jauntxo batzuena, Eulateko jaunak, eta Eulateko Mhm. jaunen titulua eta zea eta beste, Abintzanoko markes horri iritsi zitzaion, eta itxura denez, ura esan jabe. Vale. Eta atera zuen ura, eta eraman zuen Nafarroan zeukan bere jauregira. Ados. Eta hala, gertatzen dira Bai. gauzak. Eta Mm. handekan beste 25 urtera, 1925ean, Aha. bueno, bintzat, gordeta dagoen tokira iritsi zen, eta da Madrilgo Arkeologia Museoa. Begira. Erosi zuten, besteak saldu, hemen doan, lapurtu bai, baina saldu, doaintzak eta batzuk ite dituzte, baina Mhm. ohikoagoa da saltzea. Pieza, Lubreko piezak ere salmenta, erosketak dira, gehienak 1980ko hamarkadakoak, orduan, merkatuan, Bestela, ja. merkatuan zeuden, ez zan Mhm. Napoleonen koroa hori egon zala Frantziaren estatuaren Ez, ez. mende, ez baizik eta erosketak eta merkatuan zeuden. Ez, Vale. eta hau iritsi zen ara, eta Madrilen dago, pieza zatitxo batzuk ikusten ari gara, eta hantxe dago, eta norbait egin zuen negozioa, eta badago historialari bat bizarran eskatzen duena itzuli dadin. Itzultzea. Mhm. Lizarra espada, bintzan Nafarroa. Eta Mhm. nik uste dut, Begira. bueno, ez dakit. Bai, halako kasu horixe aipatu duzu hasieran, ez? Pila bat Mhm. ematen dira. Bai. Eta beste bat, Herrialde.
Da bereziagoa, eh, kexako erretaula. Kexa, hola idatzita biarekin, Vale. Ara Kexako. bai hori da. Arabako herri bat da, bueno, herri bat, lau etxe eta monasterio handi Mhm. xamar bat, eta han zegoen garai bereko, pixka zaharragoa, 14. Mende Aha, amaierarakoa, vale. erretaula oso eder bat, Mhm. eta joaten bazara orain, kexako kapera batera, Bai. ikusten duzun hau da argazki handi bat. Ah. Erreplika bat da. Ze hau Ah. ze hau eta bere irudi hauek daude Chicagon. Ara, begira. Estatu estatu Batuetan, Chicagoko Arte Institutuan. Eta nola iritsi ziran Hori da. marabillatxo hauek hara? Bueno, Chicagora? kasu honetan, eh, kasu honetan, Albako etxea dago nahastuta. Ah, atzean, vale. Albako duke eta dukesak, Bai. Espainiako grandes de España esaten diete, eta Mhm. aberatsenak eta lurjabeak eta, haiek ziran, orain dela 125 urte, konbentu honen patroiak edo jabeak edo nik ez dakit. Halako zerbait. Vale. Baina hala ere, ez zen eurengatik izan, hango monjak edo apaizek edo, elizbarrutiarekin baimenarekin saldu zuten. Hau, iritsi zen Londresera, Mhm. 1913an irten zen Euskal Herritik, Londresera iritsi zen, martxante edo arte merkatari trafikante bat, ez? Arte trafikante baten eskuetara iritsi zen, eta hark Vale. saldu zion estatu batuar bati, eta beste 3 urteren buruan, ia 100 urte dago, dohaintza egin zion Aha. Chicagoko bere institutuari, bueno, estatu batuetan eta hola ere egiten dira, norberak etxean eduki beharrean, Bai. dohaintzak eta hola, eta hain dela 100 urte han dago. Eta, bueno, hemen ere reivindikazioaren bat edo egon da, eta azterketaren bat eta hola ere bai, beste zatitxoren batzuk oso Mhm. margazki Bai. bitxiak dira. Bueno, eh, eh, laburbilduz, azterketa batzuk eta india, eta albako etxeak etzekien ezer. Ah, Eta begira. albako Sorpresa. albako dukesak jakin gabe edo baimenik eman gabe joan ziala pieza horiek. Eta sinistu egin beharko dugu, ezta? Bai, bai. Sinistu egin beharko dugu Beharko. Espainiako albako etxeak zerbait hola deskuidoan Bai, bai, bai. deskuidoan, galdu zuela jauregi bat edo galdu zuela Bai. aberastasun bat, eta bueno, hori izaten digute, bueno, azterketa egiten dira, norbaitek sinadura bat aurkitu du, Elizbarrutiak sinatu zuen zerbait, hori Mm. egia Vale, dela, vale. Mm. baina nork zer jaso zuen eta zeinen baimenarekin eta nola, bueno, pues, Misterioa. eseptikoa izatea permititu idazue, Bueno, ikusentzuleok eta bai. pues hori, historiotxo Misterio. bat, nola dijoazten laporta batzuk museotik kanpora, eta beste batzuk kanpotik, museo. Musara. Ba. Begira, lotura bat zegoen, egin duzu albistetxoa, Luistxo, Bai. eta hortxe. Aurten lehenago idatzi nituen artikulutxo horiek Wikipediarako, eta pentsatu nuen gauza bat lotzea bestearekin, eta Begira, begira. horixe. Bueno, Oso ondo, Luistxo. baina gutxintxoak gara, guk ez dugu ez lapurtu ezer museo batetik kanpora, eta ez da barrura Ba. ere. Ni Wikipediatu egiten ditu gauza. Digitalki gorde. Zer zezako balio badu. Oso ondo. Jakintzak. Bai, bai, bai. Primeran, bueno, horrekin hasi gara eta aipatuko dugu, hitz gurutzatuak egunean behin. Vale, Luistxo. bueno, albisteak ere baditugu, eta Bai. joan den astean inauguratu zen galdera sorta berri bat egunean behinen, hitz gurutzatuak. Egunean behin ez da hitz gurutzatuak egiteko, baina bueno, alderdi ikusteagatik, Mhm. alderdi grafikotik, bueno, norbait jokatu badu ikusi du Bai. agertu zaizkiola, eta dira gurutzegrama nik esaten nuen, baina egon naiz jente honekin eta hitz gurutzatuak esaten dute. Bai. Vale, vale. Eta hitz Ados. gurutzatuen taula. Hori da Mhm. lauki hau.
izena, Definitzeko izena o emateko, bale. euskaraz. Definizioa hori da, definizioa ez ari garela. Bueno, eta Bai, orduan, bai. partzialki da, eta galdera eurak osatu dituzte, ezkerretik edo goitik, zein sartzen da. Bakarrik hitz bat asmatu behar da, Hori da, bai. kasu bakoitzean, eta, bueno, erraztasun horiek egoten dira, hiru aukera ematen dira, eta, bueno, batzuk bihurria dira, baina gainerakoan, erraxamarrak. Erresa. Ah, hauek, Euskal Herriko hitz gurutzatuen 10. txapelketa datorrela eta horren antolatzaileak Bai. kontratatu zuten egunean behinekin, eta pues, Bueno, Aitzon Euskara Elkarteak Irunen antolatzen du, eta bueno, albiste emango dugu, ze hau izan zen ekimen bat, garai batean aldizkari bat ere existitu zen euskaraz, eta talde bat sortzen zituena hitz gurutzatuak Luma izenekoa, mhm, eta Irun aldean lan egiten zuen taldetxoa zen, eta 2015 arte txapelketa batzuk egin zituzten, eta iaz berreskuratu zuten ideia, kasu begira. honetan Euskara Elkartekoek, eta egin zuten bat, 30 bat lagun elkartu ziren, eta bueno, propaganda pixat egiten ari dira, eta egunean behinen bitartez ere bai, berriro Ondo. elkartuko dialako, esango dut, azaroaren 22an, larun batez, goiza pasatuko dute, Irungo, Palmera Montero gunea, ez Bai. dakit Hori. zer edan, kulturetxe edo alakoren bate, edo kiroldegi bat, ez dakit. Bueno, alako toki horretan, Bai. eta, bueno, gauza bada jokatzea, eta, bueno, sariren batzuk egongo dira, ez dut ustea. Bakarrik. Bai. Diamantezko diademak izango dianek, baina, Bai. bueno, tote bat edo norbaitek eramango du. Eta, Erabilgarriagoa da. ba, bueno, segun, merkatura traten baduzu asko ez dizute emango, tote baga bakoitzak zen badauzkagu etxean, ja. Bueno, Bai, bai. barkatu digresioa. Esan nahi duana da, Bai. egingo dutela lehiaketa, eta esplikatuta dago, eta hola, eta Mhm. gero bazkari bat ere bai, eta, bueno, pues, igual egunean Bai. behin ere aurkezten dieguan, zerbait, hola, Ondo. pentsatzen ari gara sustapenaren aldetik, eta apuntatzea da libre. Mhm. Ez duzu kurrikulum bat ete behar, segurazki jente berezitua eta azkarra joango dira, egunean behinen Seguro, bezala seguro. nola lehengoa geratzeko ez da hona aukerarik, normalentzat, baina helbide bat emango dizuet, gogoratzeko, labur.eus/gurutzatuak. Hori da. Eta hortxe, Eh? informazio guztia, eta Hori da, eta izena emateko aukera, eta animatzen dute bai. jokoen zaletuak, denbora pasen zaletuak, horretara gehitzera. Mhm. Mhm. Primeran. Bueno, eta azkar aipatuko dugu ziberzaintza zerbitzuaren iragarki kanpaina. Ze Bai, bai sare sozialetan, jakit ikusi dituzun zuk, bai, anaitze? Bai. agertu zaizkit. Bueno, pues, albiste, iragarki bitxi bat, hola, jentea harrapatu nahian nola phishing edo arrantza egiten Mhm. duten zerbitzu horiek, eta, bueno, euskeraz egin dute, ez dakit oso sinesgarria da, aitite azkar bizum egin, hola, engainatu nahi ote gaituzten euskeraz, eta bizkaira eskazu honetan, aitite, baina, bueno, pues hor dago, eta badago webgune bat, zibersegurtasun.eus, Mhm. e, eta zibertzaintza izeneko izen bat ere eman diote lehen orain arte Euskadiko Zibersegurtasun Agentzia izan dela, Vale. denari, eta, bueno, pues, zibersegurtasun.eus horretan, aholku batzuk eta hola bildu dituzte, iruditzen zait itzulpen automatikoz euskaratu diala, neurri batean, baina, bueno, batez ere esaten dutena dela, pentsatu, zaindu eta respetatu alako hiru Mhm. arautxo bezala, hau da, pentsatu, jasotzen ditugunean gauzak Bai. lehen irakurketan errekzionatu beharrean arnaz pixkat hartzeko, Bai. eta zaindu eta respetatu jarrera batzuk gu behartzen ditugulako, bullyingak edo Mhm. irudi truke bat, irudi desegokiena norbaitena eskapatu dana, eta holako, hori moztu egin behar dugu, Hori eta da. zelako, Mhm. aholku orokor batzuk, eta webgune bat informazioarekin, pues hortxe, Oso ondo. ziberzaintza eta zibersegurtasun.eus. Hori da.
Bueno, eta Luisjo, nahi duzu azkar aipatu azken, albiste bat? Ze honen Be inguruan hitz egin bueno, genuen. Google Mode, ez? Hori edo zein, bai, hori da. Bai, adimen Modua. artifiziala. Bueno, utziko dugu beste baterako, ze pilatzen al zaizkigu adimen artifizialeko albisteak eta igual hurrengo batean monografiko bat egingo dugu, Monografikoa. beste batzuetan egin dugun bezala. Oso ondo, Luisjo. Mila esker, beste behin gurean egoteagatik, eta informazio gehiago, albiste gehiago, sustatu.eusen. Egunero, egunero. Eskerrik Agur. asko, ondo izan. Aio.